Untxi bat da, bigun-biguna da. Joko parkeko gure laguna da. Kaixo, Joko, ni bon naiz. Tira, Joko, jolastuko zara gurekin kometetan? Ez, txiki. Txikia zara. Nola erabili ikasi behar duzu lehenik. Zatoz, erakutsiko dizut. Baina nik badakit kometak erabiltzen, noto. Ara, kometa tiraka dagoela nabaritu behar duzu, baina ez gehiegi ulertzen. Haizea, kometa gorantz daramala nabaritu behar da ulertzen. Zeruan dabilen kometa hori zeu bazinalegez. Egaz ibiliko bazinalegez. Kontuz!